Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Mantialetik, berako mendi maratoi erditikan, Julen Errandonea izango dugu. Eta ondoren, gure monetaren proiektuari buruz egiteko Luis Intxauspe etorriko da. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1883an, Luis Michel Buru, gosearen aurkako protesta egin zuten Parisko kaleetan zehar. Les Invalideseko zelaigunean egindako langabeen manifestazio baten ostean, Michelek eskutan bandera beltz anarkista hartu eta Emile Pouget eta Eugene Mareilen laguntzaz jende taldea osatu zuten langile klaseak pasatzen zuen gosea salatzeko. Manifestazio hartan, okindegi bat arpilatzea egotzita, polizia Michelen bila hasi zen. 3 astez ezkutuan egon ostean, bere burua entregatu zuen. 6 urteko espetxe zigorra ezarri zioten, eta horietatik 3 bete zituen. 30 urteren ondoren, 1913ko martxoaren 9an, Harriet Tubman hil zen, Afroamerikarren askatasunaren aldeko borrokalaria. Esklabo familia batean jaio zen, baina bizia arriskatuz ihes egitea lortu zuen. Beste esklaboei ihes egiten laguntzeko, lurpeko burdinbidea sare klandestinoko parte izan zen, eta beste 70 bat esklabo hori lagundu zien, sufrikario hartatik alde egiten. Esklabotzaren aurkako ikono bilakatu zen. Berehala, 1916an, Pancho Villak eraso egin zien Ameriketako estatu batuei. Biba Mexiko heriotza gringoentzat oihu artean, berak gidatutako 500 pertsonak Mexikoko muga gurutzatu eta Columbus herriari eraso egin zioten goizaldeko 5:40 gutxitan. 800 bat pertsona bizi ziren Columbus herrian, kanpamentu militar batean. Egun hartan, historian lehen eta oraingoz azken aldiz, AEBek Latinoamerikatik inbasio bat jasan zuten. Arrazoia, Mexikon gudan ziren iraultzaileak konstituzionalisten aurka, eta AEBek bigarren hauei babesa ematen zieten. AEBen erantzuna Pancho Villaren buruari prezioa jarri eta bera harrapatzeko ehiza antolatzea izan zen. 5.000 soldaduko talde bat Mexikon barrena urtebete zibili bazen ere bere bila, esku hutsik itzuli ziren. 1954ko egun berean, Bobby Sands Irako militantea jaio zen Belfasteko familia katoliko batean. Borrokan gazte hasi zen, 18 urterekin atxilotu eta espetxeratu zuten. Kartzelan zela preso errepublikarren protesta ekintzetan aktiboki parte hartu zuen, hala nola manta borrokan edo zikin borroka izenekoetan. Gose greban hil zen, baina aurretik, egun bat nire bizitzan liburua idatzi zuen komuneko paperean eta uzkian gordetako boligrafo batekin. 1981ko martxoaren 9an, Telesforo Monzon hil zen Baionan, politikari abertzale historikoa. EAJaren sailburu izan zen lehen Eusko Jaurlaritzan, eta 1936ko gerra galdu ostean, Ipar Euskal Herrian errefuxiatu zen. 1950ko hamarkadan, EAJtik aldendu eta errepresiotik iesi joandako errefuxiatuekin harremana egiten hasi zen. EAJaren korronte tradizionalaren eta ezkerreko abertzaletasun modernoagoren arteko zubiak eraikitzen ahalegindu zen. Besteak beste, Xibertako topaketa sustatuz. Franco hil ostean, EAJtik kanporatu zuten eta herri batasunaren sorreran hartu zuen parte. Hil zenean, Espainiako poliziak bere gorpua atzeman eta tanketa zinguratuta eraman zuten Bergarara, haren sorterrira, bidean omenaldiak saiesteko. Hilkutxaren gainean ikurrina zuela ospatu zuten hileta jendetsua martxoaren 12an. Azkenik, 40 urteren ondoren, 2021an, Pepe Rey kazetaria hil zen. Egin egunkariko ikerketa lantaldearen burua izan zen, baita Ardibeltza eta Kale Gorrian aldizkarien sortzaile ere. Espainiar estatuko estolderia politikoaz, etaren aurkako gerra zikinak ustelkeria eta narkotrafikoarekin zuten loturaz, edota EAJaren legez kanpoko ustezko finantzaketak ikartu zituen. Horregatik, Espainiako zen EAEko botere politikoaren eta judizialen jomuga bilakatu zen. 3 bider espetxeratu zuten kazetaritza lanengatik, eta 2002an Donostian izandako autoistripu larriaren ondorioz erretiratu zen. Familiak, gerora esan izan du susmoak dituela istripuaren nondik norako ez. Errepasatu dezagun aste honetako agenda.
Gaur, Zine Foruma, Queer Cinema. Jose Mari Goenaga eta Jon Garañoren 80 egunean filma izango da Iturramako Zibiboxean arratsaldeko 7:00. Doan. Bihar, Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 7:00, Unibertsitate Antzerkiaren 28. amabostaldia. Mutis por el Fororen Bodas de Sangreren moldaketa. Asteazkenean, Kondestableko Zibiboxean egun osoan zehar, musika, eskultura, arkitektura, dena da berbera, Oteizak dixit. Eskuhartze artistikoa Idoia Lehatxeren eskutik, File Minon. Martxoaren 12an, ostegunean, Unibertsitate Antzerkiaren 28. amabostaldia baita ere, Mutis por el Fororen El Ángel de la Musikaren moldaketa, arratsaldeko 7:00 Iturramako Zibiboxean. Azkenik, larunbatean, familia ikuskizun musikala egongo da Iturramako Zibiboxean. Goizeko 12:30 gazteleraz eta arratsaldeko 6:00 euskaraz. Soinuak haizeanen eskutik, emozioetan zehar bidaiatzeko kontzertu txundigarria izeneko ikuskizuna. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburuak. Iranek Trumpi aurre egin dio Khameneiren semea buruzagi goren izendatuz. Lehenengo puntuan, apaizaren izendapenak ondorengotza AEBen eta Israelen arteko aurrez aurreko zuzena bihurtzen du. Bigarren puntuan, Israelen erasoa Teherango petrolio gordailuen aurka. Argazki nagusian, Iruñeko 8 manifestazio jendetsuaren amaiera gisa musika emanaldia. Honen titularrean, feminismoak sareak ehuntzen ditu beste mundu bat eraikitzeko. 8 mugimenduak kaleetan berreskuratzen du indarra eta eskuin muturreko estereotipoei aurre egiten die. Horiz, 2026 urtearen amaierarako, Nafarroak 3 milioi euro ordainduko dizkie poliziaren indarkeriaren biktimei. Ondoren, Iruñeko Alde Zaharreko futbol taldea, gazte etorkizunez osatuta. Azkenik, horrela sortu zen Nafarroako elikagai izoztuen batzordea. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Iruña eta Altsasu arteko abiadura handiko trenak 740 milioi inguru kostatuko ditu. Bi aukera aztertzen ari dira, bat Sakana autobidearen ondoan, eta beste bat iparraldean. Irudi nagusian, emakumeen nazioarteko eguna dela eta atzo Iruñeko kaleetan egindako manifestazioko une bat. Honen lerroburua, emakumeentzako milaka ahots, manifestazio eta ekitaldiek Iruñean, Tuteran, Lizarran edo Tafallan, beste nafar herri batzuen artean, berdintasuna eta feminismoa eskatzen dute. Eskuineko berrietan, Iranek Ali Khameneiren semea, Muhtaba, aukeratu du bere buruzagi goren berri gisa. Behean, Espainia prest dago Europako armada komun bat sortzeko. Azkenik, Altuna 3. eta Ezkurdia bikotekako txapelketako lehen finalistak. Goiko berrian, Artzapezpikuak bere sinesmenen inguruko kritikei erantzuten die. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Dominazioaren aurkako eta askatasunaren aldeko manifestazio feminista. Martxoaren 8. harira, hainbat manifestaziok bete zituzten atzo EAEko kaleak, dominazio sistemen aurkako borroka feminista gehiago eskatzeko. Argazki nagusian, milaka lagunek bat egin zuten mugimendu feministak deitutako manifestazioetan. Irudian Gasteizko ageri da. Ezkerreko berrietan, Tomas Beltzunegi, Nupeko medikuntza graduko arduradunak dio, gure ikasleen 151 bameko talde indartsuan egotea amets bat da. Azpian, Muhtaba Khamenei, Irango buruzagi berria. Azkenik, 21. mendeko lekeitio bat Laboa eta Hartzeren ikasleek sortua. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen.
Kaixo, ongi etorri Julen gurera, zer moduz? Egunon, ongi. Azken prestaketak. Oso ongi. Konta eguzu, lehenik eta ben pixka bat, nortzeran gaurkoan pixka bat berako mendi maratoi lasterketari buruz, hitz egitera etorri zera, baina konta eguzu pixka batzuko beto. Nortzeran, zer egiten duzun eta zer den mantxala edo mantxale, parkatu. Bueno, Julen naiz eta berako gazteba naiz eta horren Iruñan bizi. Eta, mantxaleko kide naiz, korrikalari eta antolatzaile bezala. Ze egia da, azken urte hauetan, lasterketa honitza antolatzen ditugula, maratoi erdiaz aparte, ere korrikalera ere ba naiz. Eta pixka laburtuz, zer izanen zen mantxale. Azken finen, duela 2005an sortutako talde bat da. Ez bakarrik berako jendea, baizik eta Bortziri, Baztan, Malerreka, inguru guziko jendeak sortu eta orain ere hala jarraitzen dugu. Eta pixka bat, garai horretan agian etzen horren ezaguna mendi lasterketak eta mendi mundu hori. Eta beraiek sortu zuten mankomunean bai lasterketetara joan eta lasterketa antolatzeko gogo hori. Eta hortekan heldu dire justo eskutik, bai maratoi erdia eta bai mantxale taldea. Azaldu konta eguzu pixka bat, non eta noiz izango den? Okerraz gonago aurten aldaketa txikiren bat izango da? Bai, hori da. Aurten 20. edizioa dugu, eta pixkat bortxatuta, baina aldaketatxo batzuk etorri dira. Azkenean berako herria obretan dugu, Altzateko kale guzia, eta orduan helmugara bertatik ailegatzen zen. Eta horri izan genuen arazotxo bat, ailegatuko gara, ez gara ailegatuko, mantentzen dugu ibilbide berdina edo ez. Eta azkenean segurtasunagatik edo horrela modifikazio txiki bat egin genuen herrirako helmugan eta irteeran, eta horrekin buelta bat eman diogu, ez sekulakoa, baina bai eman diogula ibilbide guztiari bueltatxo bat, orokorrean pista pixkat kenduz eta mendi gehiago sartuz. Oso, ibilbidean zehar ere aldaketatxo batzuk egin dituzue? Bai, zehazki ditugu, 3 aldaketatxo ditugu. Norbaitek lasterketa egin behar badu, pixkat gogortzen da lasterketa, eta orduan usatita eta landabeitako pista ezagun batetik kendu eta mendira sartzen dugu. Eta larundikan herrira jaitsira, batez ere hor, 2 tramo txiki aldatzen dire. Baina gogortzen da lasterketa eta batez ere herrira ailegatzen aipatu dudana, lehen laua zena, orain malda gora bera dugu 50-60 metroko eta kontuz izan eta goratuko zaten eretaz eta taldeaz. Hori pixka galdetu nahi nizun. Imaginatzen 21 kilometro inguruko lasterketa izango dela. Zenbateko desnibela dauka eta zenbateko gogortasuna dauka lasterketa honek? Horre da betiko dilema, segun horren erlojuak zer markatzen duen, baina orokorren lehengo ediziotik anonata, gogortzen dena pixka distantzian, 600 metro, ez da asko, ez da unitz, eta desnibelean 120 metro gehiago egiten direla. Ez dire sekulakoak, baina batez erraten dudana, lasterketaren bukaeran izan da metrotxo batzuk, gogortuko dute, baten bat... Egin duen norbaitek agian sorpresaren bat eraman dezake. Bai, seguro nik behar prestatu eta gorde indar pixkat gehiago lehen urtetan baino. Lasterketa honek zer daka berezi beste trail lasterketa batzuekin alderatuta? Egia erran, beti galdetu izan dut eta bereizgarria dena da giroa, ez? Ze azkenean, ibilbidea bakoitzak izan ditu bere gustuak, eta begira nire ez dela bertakoan ez dela eta nire mendiak direla, nik onartzen dut bertze, mendi lasterketa batzuekin agian ez duela ibilbidean sekulako edertasunik, ez? Agian itxasoa ikusten da, laruneko igora segun seguraldiekin ere polita da, baina bereizgarria da bertako giroa. Azkenean, bolondrez pila bat hurbiltzen dire, herritik, eta ondoko herritatik, eta horrekin, gehi hurbiltzen den jende guztiakin, sortu da nola baiteko ohitura bat, bertaratzeko, eta ia ibilbide guztian zehar duzun norbait ikusteko, eta hori ez da normalena mendi lasterketa batean. Gero sakonduko dugu pixka bat herrian eta giroan, baina horren galdetu nahi nizun 20. edizioari buruz eta pixka bat historia. Nondik sortzen da lasterketa hau? Begira, ni aiz txikian izen. De hecho ez dut oroitzapen garbia, baina bai baditut nortzuk mugitu zuten eta agian seguro faltako zaitela norbait, baina 2005 urte horretan Loro eta Zubi zirenak, hori zituzten Mola kontatzen dute ez, zituzten 1000 reto ez, 1000 apostu, beraiek ere lasterketetan ibiltzen ziren,
Eta beraieri okurritu zitzaion, inguruko bertze korrikalari batzuen inguruan, lasterketa hori egitea. Zergatik etzen beran egin bar maratoi erdi hori. Eta hortik lantaldetxo bat sortu, eta hasi ziren, urteroko lasterketa hori finkatzen, eta ere beste lasterketetara joaten. Nik ez dakit asko mendi lasterketei buruz, baina anaia behi izan da, eta iruditu zait ez dela garestia. Ez da garestia jarri diren bezala, presio jarri diren bezala, eta gero ere erran behar da atzetik dagoen lan guztia. Azkenean, guk dortxalat ordaintzen dugunean, ez dugu kontutan ze kostu dituen lasterketa antolatzaile batek. Seguruak, ambulantziak, ez dire errezak eta ez dire merkeak, beti da oparitxo hori ematen dena, kamiseta hori, korrikalari boltsa, badituzu mila aspektu orduan. Ez da garestia, egia da, eskertu behar dugula kristona, gure kasuan bereziki, herriko komertzio, mormartiko, babesle guzi horiei, ze horieri esker antolatzen aldugu presio gutxirekin. Ze gauza horre ezberdintasuna eta bertze mendi lasterketa azkenen ezagutzen zaret, eta ezberdintasuna handi bat dago, historikoki, errestasuna dagoela beran, dortxal horiek betetzeaz, eta orduan zuri antolatzaile bezala segurtasun bat ematen dizu gauzak aurrera eramateko, eta bestetik. Zuia, mendi federazioaren eskutik ambulantziekin eta laguntzen duten bezala, zure babesle horiek urtero horregoteak, ematen zu nola baiteko lasaitasuna, eta aurten antolatuko dugu, antolatuko dugu lasterketa. Eta 20. edizio honetara iristeko, 20 urte 2005-etik hasita, zerbait ondo egin behar da, hainbeste irauteko, zer da ondo egin dezuen hori? Badain mila gauza, igual da broma moda, baina luntxak bere indarra izan zuela. Esan zen, urtetan izan da ez, ospetsua berako luntxa. Baina ez, hor badire faktore pila, eta azkenean, herri gehienetan bezala, herritarrak bere hartzea eta bolondrez guzi horiek izatea. Gero, antolatzen ibiltzen garenok ere, kariñoekin eta mimoekin egitea, eta gero ere, antolatzaile kantitatea handi bat izatea, azkenean begi gehiago, esku gehiago, detaile gehiago lantzen aldituzu. Eta gero uste dut dela betikoa, ez? 2 urtetan lan ongi egiten baduzu gustatzen bada, rueda hori behin hasita, dena errexago. Lasterketan izena eman behar da luntxo horretara joteko, ze agian ama horrekin gerturatuko naiz. Pasatu izan, ze bez pensatu, normalki urte bukerako balorazio horretan beti izaten du berdina. Azkenean lana da, dirua da, ez, luntxo hori antolatzen, eta beti ikusten du, baina, benetzen ez daude 500 korrikalari, luntxo honetan atatzen dezkegu 800, ez? Bueno, berez horrela da, korrikalentzia batez ere da ere, batzuk denetarik pasatzen da, lehen urtean horretzen ez, janari guztia bukatuta, eta korrikalari batzuk pixka berandago ailegatu ziren, eta guri kexaka antolatzaile, eta janari non dago, eta bada zentzuko una denena. Urbildu zaitezke, zuzerra baina errespetatu korrikalariak bere ordaindu dutela, eta beraientzat antolatua dagoela. Ikusiet ere badagoela gazteentzako lasterketa, konta eguzu pixka bat horren inguruan. Hau da egian guretzat gauza garrantzitsuenetariko bat. Zehazki zenbat urte joanen garen antolatzen, gaztetraia, baina gaiz garbi dugu guk ez badago jarraikortasunikan kirol honetan, eta hori bai da korrikalari moduan, antolatzaile moduan, azkenean, ni horrendik ez, gaztia konsideratzen ez, baina antolatzaileak eta ikusten lasterketa pila batetan, gero eta zarragoak direla, gero eta gehiago kostatzen duela relebo hori hartzea, bada modu bat gazteak lotzeko mendi lasterketetarat, ikusteko zer den lasterketa antolatzea, zer den ere mundu hau, eta orduan. Hasi ginen duela, erran nuke duela 12 urte detxonik korrik egin nuen lehenengo edizioan. Bere garaian zela beratik ibardinera, ibilbide berdina zen lehenengo zatia, eta jaisten ziguten autobusetan edo kotxetan. 9 gazte ginen, gaur lehenengo azken edizioan 50-60. Orduan, hau dena bezala garatzen joan da, eta lehen lasterketa bat zena 8 korrikalarentzat, horren gaur egunean 3 kategoritako lasterketak daude, aurreko egunean ere antolatzen ditugu txikientzako lasterketak,
azkenean eskola egitea eta giro horretan murgiltzea, gero 18 urte edo heldutzen zarenean, gogoa izateko zure motivazio hori, helduen lasterketa egin behar dut. Gaur esan behar nizun, garrantzitsua da gazteei eta aurrei ez soilik aukera ematea parte hartzeko, baizik eta bakoitzari bere lekua eta bere protagonismoa ematea. Bai, guziz. Ne ustez, azken lau urte hauetan, bai federazio aldetik eta bai lasterketa antolatzaile guztien aldetik kriston aldaketa egondu dela. Duela, eta ez duten nahi pentsatu lehenago, baina nire garaian hasi ginenean, ez zegoen distantziarik. Gure lehenengo lasterketak 17-18 urtekin maratoi erdiak ziren. Eta hori ez da ona, ez osasun aldetik eta ez da logikoa ez. Eta orduan, bai, egin dire distantzia ezberdinak, baina aldi berean ere lasterketa egunean sartu, bertan dauden ikusleak, giroa, motivazioa egiteko zeren. Formula ezberdinak badaude, baina aislatzea egun soil batean gaztetxoen karrera bat eta ez du ikusgarritasun hori, eta gaztetxoentzat beraien ilusioa da ailegatu eta helmugan plaza bete egotea. Partaidetzaren joera azken urtean nolakoa izan da? Azken duela 4 urte arte, post-Covid garai arte, berean beti izan dire izen emateak oso azkar. Ez bada egunean, bat ustez errekorra dela, patinatzen baina 3 ordutan bete ziren 500 izen emateak. Zen ordenagailuan egon eta bertan egin. Covid ondoren egon zen nola egiteko urte oso potentea Nafarroako lasterketa eta guztitan, eta gero 2 urte kostatzen zela izen emateak. Beti izan ditugu, baina agian azken astean zegoen dortxalen bat. Baina azken 2 urteetan berriro topera. Eta nahiko azkar betetzen dira izen emateak, eta beti duzu azken 2 asteetan jendea dortxala lortu nahian edo aldaketak egin nahian. Berriro modan jartzen ari da? Bai, erran nuke baietz. Azken 2 urteetan orokorrean, lasterketak ez garai batean bezala, baina bautela osasununa. Izen ematetik dagoeneko aste bete uste dut pasa dela. Bai. Ezakit nola doazen salmentak edo nola aurre ikusten duzuen jungo direla. Justo rantxe sartu ez nekin nola zeuden, 400 bat dortxal daude. Orduan, mugitu ez dira, orain azken dortxalauk ez dira horren azkarre eginen, baina beteko direla seguru. Eta pentsatzen dut 3 asteetan, 2 asteetan betetak egonen direla. Ez badira bukatzen, egunen arte egoten da izen ematea irekita? Egoten da aste hortar arte. Azkenean segurua dela medio bere izena jarri barreta, beti izan baruzu margentxo bat, lehenago egiteko. Baina egia, azken, nik ezagutzen denik azken 10 urteetan ez da pasatu. Ez dakit, ikusaren batek agian izena eman nahi baldin badu, nun ematen da izena edo nola ematen da izena? Bai, web orrialdea da, Mantxaleko web orrialdean sartuta linka hor bertan dago, eta bertzela plataforma zuzenen da PB Organizazioan. Eta hor izen ematetan, agertuko zaizu, berako maratoi erdia eta listo. Horrein baitzingo pixka bat herriari buruz eta sortzen den giro horri buruz. Ez dakit, konta eguzu pixka bat zein den sortzen den giroa edo zer dauka hain deigarria giro horrek? Bale, netzat denetan bereizgarriena da zenbat bolondrez mugitzen dituen ibilbide honek. Ezberdintasuna eta horren arrazoia da, lasterketa honitzetan zinta bat arrokitzen duzun lekuan, eta de hecho, pentsatu antolakatzaientzat ere da burua uste bat, errateko moduan, zorionekoa, baina bolondrez bat dugu. Lasterketako zalantza dugun edozen puntuetan, badazpa bolondrez bat, eta herriak baiezko ematen du eta orduan, ibilbide guztian zehar, 200 bolondrezetik gora dituzu laguntzen. Orduan, horrek sortzeitu 2 gauza, bat, alde batetik, aurreko egunean bertan petoak hartzera dena kriston giroa, ikusten duzu herrian badagoela zehozer, badago bizi bat, baina gero lasterketa egunean bertan ibilian zehar, gero, agian ez dire ikusleak, dire bolondrezak, baina eske lasterketa guztian duzu kriston jendetza. Eta gero, momentu puntualetan, azken urteetan erranen nuke, 4 puntuetan konzentratzen dela giro berezia, baina Mantxaleko gainean. Ibardin eta ondorengo maldan erentzunen, Landagaitan eta Larunen, 4 puntu horietan bolondreza aparte badago jende multzo handia, inguruko herritatik eta ikusleak ikusten, eta ditute bereziki giro berezia, pasillo moduan eta... Eta, barkatu, dimentsioekin pixka bat galdu egiten naiz, baina 200 bolondrez, 500 eta 25 dortxal edo ezagik jartzen dituzen, dira, iruditzen zait, ikaragarrizko zenbaki handiak, nola kudeatzen da hori antolakuntzatik? Zorionez,
urte hauniz joak dira antolatzen, helduek eta botella oso automatizatua, egia da, bolondresak ezagunak direla, herri bat da, denak ezagutzen dituzula. Eta urteetako esperientziak errateko moduan, aurten zer realitatea errautu dugu. Izan genuen duela aste bat bilera berriro, ea zen bolondresen gaia, babeslena, eta zen. Ze urterokoa, bai, orduan urteroko pertsonei deitzen diezu, hasten zara kontaktuan jartzen, beti da baiezkoa, eske beti baduzu, eta beraiek izin botez, lasa, bau lagun bat nire ordez joan dena, orduan, nola kudeatu, urtero bezala telefonoz, bolondresekin, beraiek ja badakite zer egin behar den, ez dago aldaketa handirik, duela 2 urte egon zen aldaketa txoren bat, plastikuzko basoak kendu eta garrafa hor arduradunek azaltzute, baina bestela urteroko lana, urteroko lekuan, urteroko gauzekin orduan erreza da kudeatzen. Aipatzen zenuen, hasieran komertzioen babesa jasotzen duzuela, orain bolondresena, imaginatzen duzuek ere antolatzaile bezala herrian bertan oso babestuta sentitzen zeratela. Bai, eta gainera ez da bakarrik maratoi erdian, da edozein gauza antolatu behar duzula, azkenean antolatzen ditugula azterketak inguruan, agerrako besta batzordekin batera, baina agerrako krosa, gau krosa, urtetik urtera gehiagora doala, Alkaiagoko lasterketa, maratoi erdia, orduan, beti baiezkoa da. Beti bauzu komertzioaren bate edo babesleren batek zerrekin lagunduko dizula. Gaztetxoentzat mangitoak, opari bezala, beti dago alde bat. Eta berdina bide gurutze batean egoteko, orduan. Bai, ez dago bertze hitzik, eskertzeko. Eta horren emaitzari politena da, urtero egiten dela, urtero dagoela baiezkoa, bai, ezin gara kexatu. Eta, herria ere ezingo da kexatu zuek antolatzen duzuen horretaz. Zer suposatzen du herriarentzat zuek antolatzen duzuen lasterketa honek? Uste dut eta pentsatu nahi du herritarrentzat gauza ona dela, azkenean sortzen duen giro politori. Egia da ere, eta aurten ikusiko dugu nola kudeatzen den, herriaren kolapsoa azkenik bera da, ez du zirkulazio oso honik. Eta egun horretan parkinaren asuntoarekin, karreterak moztu eta lanak egoten direla. Baina azkenean uste dut, baina herritarrek antolatutako gauzak egiten direnean, herria berasten duzula, eta batzutan ez zaizu gustatuko norbaitek antolatzen zer, baina herriari beti ematen duzu gehiago. Eta ematen duzu aukera, gaztetxoek kirolarekin lotutako zer ikusteko edo, bai, beti herriak bizitza behar du. Gauzak egitera uzten baditugu, herriak galduko dira. Aipatu duzu, zu korrikalaria zera eta lasterketan parte hartu duzu. Zenbagarren aldia da aurten, lasterketan parte hartuko duzuna? 6garrena izanen da. 6garrena. Aurten 7garrena. Zein da zure esperientzia lasterketa honekin? Nik korrika hasi nintzen errateko moduan lasterketa hau egiteko. Ze txikitatik beti izan ditut eredu moduan herriko korrikalariak, Fernando Etxegarai edo Inigo Lasaga, eta orduan ikusten genituen maratoi erdian eta bertzela mendian elkartzen genituen korrika, eta orduan ere helburua izan zen, ez bete egin behar dut maratoi erdia, eta uste dut inguruko zonaldeko korrikalaria unitzen helmuga edo nolateko motivazioa dela, venga, lortu behar dut bukatzea noiz bait maratoi erdia. Baina gero sartzen zara mundu horretan eta sartzen zara errendimendua bilatzen, eta erranen nuke duela gutxi arte nire urteko helburuak zirela prestatu behar dut, ea bere garaian maratoi erdia biti jaisten den dela, nola baitez jartzen duzun helmuga bat. Azken urte hauetan lasaitu da, lortu zen helmuga, orduan da bizitzia esperientzia, azken urte hauetan disfrutatzera noa, eta bai. Nori gomendatuko zenioke lasterketa hau? Berdenei. Imaginatzen dut, edonorentzako ere ez dela? Ez, eta horre dago, eta hortikan dator ere, pixkat ordu mugaren fintzea edo azkenean. Hemen dugu dilema oso potolat eta segurenik batematek belarretik dituko dela, baina azkenean mendi lasterketak, ez? Eta aldituzu bi modutan antolatu. Denbora eperik gabe, eta orduan zu bozu egun guztia lasterketa hori egiteko, baina egitan horretatik mendi martxa batera ez dago ezberdintasun handirik. Orduan, beti egondu da, baina beti egiten diogu kasu pixkat, lasterketa denbora batetan egin behar dela, ja ez bakarrik antolatzaile edo ekintzarekiko, baizik eta bolondresekiko. Azkenean, bolondres bat bertan dago, bidegurutze batean, ez da berdina bolondres bati eskatzea ordu pare batez egoteko bidegurutze batean, edo 4 orduz. Batez ere guraldia txarra denean, edo hotza, edo gauza guztia. Orduan, norri gomendatu? Prest dago norbait. Orduan, hor da gaztetxekin egiten den bezala. Guk ez dugu evoluzio logiko bat egin, ez? Hor duzu lesakako mendi lasterketa,
desnivel txikiagoa, distantzia txikiagoa, 1000 lasterketa motzagoak, gau krosa bera, joan evoluzio hori ematen, entrenatzen, eta gai ikusten zaren eta gainera disfrutatzeko modu batean, ez sufrimendu agoniko batean, etorri, zoragarria dela. Baina bai, evoluzio logiko hori gomendatuko nuke. Imaginatzen dut, alde batetik, beste maratoi erdi mendi lasterketa bezala prestatu behar da, baina behar du lasterketa honek beste prestakuntza bereziren bat? Ez nuke erranen, ze azkenean ez da lasterketa berezi tekniko bat eta agian ez, behar duzula gaitasunen bat edo arroketan ibiltzeko edo trepat egiteko edo eta ez du ere klimatologia berezirik, kontuz ere, agian zeo zer errategotan eta segurtasunatik da pixkatu ditu bero egitera. Apirilean izaten da eta goten dira urte batzuk oso hotzak eta urte batzuk oso beroak. Eta normalki, antolatzaile bezala, urte beroetan beti egoten dira arazo gehiago. Kudeaketa, beroarena, deshidratazioa orduan. Ez bereziki, ze beste duzen lasterketa izaten alda, baina zerbait ere arriskutsua edo limitante izaten alba da lasterketetan, agian bero hori izaten alda. Zergatik animatu behar da prest dagoen jende hori karrera hau egitera, lasterketa hau egitera? Nire ustez, Nafarroa mailan ez, badire lasterketak denetar, gusto guzitarako. Baina bai badire batzuk urtengatik, egin beharko direnak ez, eta batez ere beraren kasuan giroagatik. Erran dizut, ni beratarra naiz eta niretzan ere mendiak dire, minetzait iruditzen ere sekulako ibilbide bat. Badire, bera bertan, ateratzen alko ziren, ibilbide politagoak, leku politagoak, bide zidor politagoak, baina giro aldetikan bai badagola ezberdintasuna handia bertze lasterketa unitzekiko. Aurtengo edizioarekiko zer espero duzue? Etortxal salmenta aldetik, giro aldetik, zer espero duzue? Pixat espero dugu urterokoa, eta batez ere azken urteak ere izan delako oso osonak. Izan dira hitzonak, jende parte hartzeatik. Bereizgarri bezala, agian Nafarroako txapelketa da, banakakoa. Orduan, espero dugu agian maila pixka bat gehiago, antolatzea aldera berdina dela. Eta ez dugu gauza berezik, espero, eskertu nahi ditugu nolabait ere urtero bolondres egoten diren horiek, korrikalariak ere, urtero etorri diren korrikalari horiek. Eta ea ez ezkigun harri gehiagi erortzen gainera ibilbide aldaketaren gatik. Hori espero dugu. Galdera bat botanen izun, askotan lagun artean komentatzen dugu eta zalantzita eta antolatzea jebaten zainen bilen. Askotan, nire ustez, ez da ulertzen dorsalak bukatu egiten dira, edo zein izen ematetan zerbait bukatzen denan eta jendak agien esaten du zergatik urrengo ediziotan ez dira gehiago egiten. Bi aspektu, garbi. Bat ingurumena, bai Nafarroako gobernu azken urte hauetan eta gero ere, badire etikete berdea eta badire hainbat elkarte gero eta gehiago ari dela kontzientziatzen ze inpaktu izaten dugun jarduera hauetan. Eta hor bai badago nolabaiteko limite moral bat. Orduan, maratoi erdiko kasuetan eta segun zerri, ze ibilbide den, aipatzen da, 500 korrikalar ingurutan ibiltzen dena. Orduan, lehenengo arrazoia da hori, inpaktua. Eta bigarrena antolaketa. Zubera batean, 500 korrikalarirekin. Aparkatzeko lekuak, dutxak, irtera eta helmuga, luntxa, eskutatik joaten zaizu. Eta pasatzen zaigu horretan eta bertze lasterketa batzutan. Gaur kurrosean ere hasi ginen 100 korrikalarirentzat eta gaur egunean gaude 200 eta jende gehiago etortzen da, baina baitugu limitazioak herri antolatzaile moduan eta hori izaten dire. Aurtengo edizioan, aipatu dituzu ibilbidean, irteera bukaeran badirela aldaketak, hortaz gain badago beste aldaketaren bat? Oraindik ez dakigu ziur. Bihar dugu bilera, zehaztu behar ditugu aldaketatxo guzi horiek, bai korrikalarentzat aldaketatxoren bat, bai bolondresentzat aldaketatxoren bat. Orokorrean ez da sekulako modifikazioen, baina bai. Baina hori bihar dugu bilera eta bihar erabakiko dugu ze aldaketakin geratuko garen. Bukatzeko pixka bat, etorkizunari begira, ez dakit, izaten dituzuen aldaketa hauekin, agian ez zaizu irekitzen bide bat planteatzeko etorkizunera begirako beste aldaketa batzuk, izan antolakuntza aldetik, ibilbide aldetik edo dena delakoa. Beti izan dugu, ez da bai hori urtetik urtera, zer aldatu behar dugu, eta egia da, nahi gabe enteratu gara aldaketa kikiak eman ditugula.
Baina badugure ezakiten pixu bat, badugu gauza dela, berako maratoi erdia da erreferentea neurri haunitzetan eta korrikalari haunitzetan bere denborengatik. Hau da, korrikalari haunitz joaten dire berara, eta hori izaten da beraien herri muga ez, nola nago, forma nago, hobeki nago lehen urtetik okerreat. Orduan, zuk ere aurtengo edizioan kasu, aldatu ezkero nola bateko ibilbide hori, denbora horiek jatzute bali, orduan horrek beti pixatu izan dugu. Eta bertzetik, funtzionatzen duenak beti ere ustea. Orduan, oraingoz ez dugu aldaketa handirik espero eta ez dago. Baina oso haiz kontziente gara, bizitza aldatzen dela, parte hartzaileak COVID ondoren edo lehenago izan den gora bera horiekin ere zerbait egin behar duzula, eta beti badira alternatibak. Badira distantzia aldaketak, baina printzipioz ez ditugu deus ere. Bukatzeko, Julen, nahiko nuke bidaltzen mezu bat korrikalariei eta beste bat ikusleei. Korrikalariei, erraneneke, kontuz azken maldarekin. Benetan, herrira sartzen zarenean, azken lauta dago xelai horretako zatia beharrean, 60 metro de gora eta bera. Orduan gorde indar pixka bat, eta ez bero egiten badu. Eta disfrutatu. Eta ez hartu edizio hau, konparaketa, lehengo urtekoa, bueltatuko betiko ibilbidea, eta bueltatuko demarkatzea, baina disfrutatu bide berri horiek, zonalde berri horiek, eta lasterketa berri hori merezi duela leku politak direlako. Eta ikusleri animatu etortzerat. Espero dezagun eguraldi ona izatea eta urteroko giroa izatea. Eta egotea adi ere, sare sozial web herrialdeetan, zeren trafiko gauzatxoak aldaketak egonen dire herria itxita dagoelako, orduan hor jarriko ditugu pixka non aparkatzen duten, nondik izanen den irtera eta helmuga aldatzen delako, orduan pixka eta adi egon, abisatuko dizugulako non ikusi, nola eta aldaketa egonen dire. Mi esker, gurera etortzeatik, Julen, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen, edo... Eskertzea beren ez, bisibilitatea izateko eta espero beran ikustea. Saiatuko gara gertaratzen, baina hurrengorako ere ateak irekita izango dituzu, beraz mi esker. Zeri. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Gaur goizean, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, eta zaparrada batzuk egin ditzake arratsaldean. Temperatura ez da nabarmen aldatuko. 15-17 gradu artean mugituko dira maksimoak Kantauri isurialdean, eta 12-13 graduren bueltan hegoaldean. Lanbroa eta lainoa sortuko da egun sentian, eta zenbait txokotan itxia izango da. Goiza, oro har, nahiko eguzkitsua izango da, eta behe-hodei batzuk baino ez dira gertuko Arabako hegoaldean eta Nafarroa erdi eta hegoaldean. Arratsaldean, hodeiak ugaritu egingo dira eta noizbehinka zaparrada batzuk egingo ditu. Bustitzeko probabilitatea handiagoa izango da mendebaldean. Hego-haizea ibiliko da eta arratsalde gauean mendebal ipar-mendebaldera egingo du eta kostaldean indartu egingo da. Asteartean, hodeitza aldakorra izango da, eta bustitzeko probabilitatea txikia izango da. Goizaldean eta goizean goiz hodei dezente izango ditugu eta zaparrada batzuk egingo ditu, batez ere barnealdeko zenbait txokotan. Orduek aurrera egin ahala, hodeiak gutxitu egingo dira eta ostarteak zabalduko dira. Arratsaldean zaparradak egiteko probabilitatea txikiagoa izango da. Temperatura maksimoak zertxobait jaitsiko dira, eta mendebal osagaiko haizea ibiliko da hasieran, eta eguerditik aurrera iparraldera aldatuko da. Kaixo eta ongi etorri gurera, Luis, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo. Bueno, gaurkoan gauzak kuriosoak kontatzea doz, nik enuen ezagutzen ekimena, baino interesgarria benetan eritu zait, konta guzu pixka bat zer den gure moneta? Bueno, gure moneta da, Hego Euskal Herrian martxan jarri nahi dugun tokiko moneta osagarriaren proiektua, bai, hori da gure moneta. Gure oinarria edo gure referentea Ipar Euskal Herrian martxan dagoen eusko moneta da, 13 urtetan ibilbide arrakastatsua gaur egun Europako tokiko moneta garrantzitsuena dana
da gure referentea, eta orduan eredu hori kontuan hartuz, eta hegoaldean tokian tokiko egoera da eta errealitatera egokituz, asmoa da Hego Euskal Herrian zabaltzea proiektua. Orain bi esperientzia piloto egingo ditugu, bata Baztanen eta bestea Gipuzkoako Oarsoaldean. Baina asmoa da gero lurralde gehiagotara zabaltzea, eta etorkizun batean gure asmoa bada Euskoarekin batea Euskal Herri mailako tokiko moneta bakarra sortzea. Nondik sortu da ideia hau edo nola sortu da? Noiz esan zenuten, pum, hau egin nahi dugu? Bueno, hor, Euskoak badu Bihar Institutuak eta bertan egindako ikerketa batean abiatuta hor planteatzen zen interesgarria izan zitekela, bai, Eusko bezalako esperientzia bat edo Euskal Herrian edo martxan jartzea, ez? Eta orduan, hori martxan jartzeko, gure monetaren proiektuan martxan jartzeko aukeratu zian, bi lurralde nolabait Baztan badelako landa eremu bat, herri txiki asko dituna, populazio aldetik dentsitate gutxi dago, ekonomia jarduera oso lotuta dago lurrarekin eta lehen sektorearekin, autonomo asko daude, bai? Eta Oarsoaldea aldiz da gune urbano bat, jende asko bizi dena, ekonomia anitza duena, merkataritza zerbitzuak, industria, pymeak, portu bat, bai? Eta orduan, nolabait, bi esperientzia piloto hauek eginda, uste dugu hortik ikasten dugunarekin baliagarria izango zaigula Hego Euskal Herrian behintzat beste edozein lurraldetara egokitzeko. Naiz eta berriro errepikatzen dut, kontua ez da guk ere Euskoaren esperientzia hartuta kopiatzea, ez? Da, erreferentzia horrekin lurraldean bertako herritar, eragile, eta implikatutako agente ekonomiko eta sozial guztiekin batera proiektu hori bertara nola egokitzen dan eta nola landu behar dan edo lantzea eta adostea, eta hortan ari orain Baztanen eta Oarsoaldean. Nork jarri zuen proiektu hau martxan? Bueno, eragile ezberdinak daude proiektuaren bultzatzaile bezala, batetik dago Euskal Moneta Elkartea. Euskal Moneta Elkartea da Euskoa egiten duena Ipar Euskal Herrian, bai? Baina gerora eta prozesuan zehar jundia eragile gehiago gehitzen prozesuan, bai? Nafarroan kasuan badago Baztango udala, badago laguntza izan dugu Zederna Garalur garapen agentzia dena. Nafarroako gobernuak finantziatu izan du proiektua Baztango udalaren bitartez, hitzarmen bat egin zuten 2024an azterketa bat egiteko Baztanen, ea ze interes egon mugaz gendiko izaera zuen tokiko moneta bat sortzeko. Hori 2024an izan zen, 2026an beste hitzarmen bat egitera doa Baztango udalarekin, eta hau ja bada esperientzia pilotoaren diseinua egiteko. Eta gero, badaude beste, Oarsoalde, Olatukop kooperatiben elkartea badago, badaude bolondresak, badago Gipuzkoaren kasuan dendartean elkartea, dela Gipuzkoako merkatari elkarte ezberdinak elkartzen ditun sarea, badago Oarsoaldeko udalak daude, Baztango udala dago, Oarsoaldeko garapen agentzia dago, eta gero, aipatuko dut igual aurrera, baina moneta funtzionatzen du balio batzuk lotuta, erabilerak belak balore batzuk sustatzen ditu, eta baloriekin lotuta badaude Euskalgintzaren Kontseilua, Lab Sindikatua, Iparregoa Fundazioa, mugimendu feminista, eta proiektu nolabait irekia da, eragile berriak ere gehitu daitezkenak. Ikusten dut, eragile mordoa parte hartzen dutela, honetan, ez dakit, babestuta sentitzeko modukoa, edo behintzat hasiera bat egiteko modukoa? Bai, eta hori gehitzen doan neurrian gero eta eragile gehiago gehitzen dira, ez? Nafarroan kasuan, aipatuet, Nafarroko gobernuarekin hitzarmena egin zen, Gipuzkoaren kasuan, Gipuzkoako Foru Aldundiak ere hitzarmena badegu eta finantziatzen du proiektua, eta gero gaina tokian tokiko prozesuetan, hau da, Baztanen, batzorde bat daukagu bertako herritar eta eragile asko implikatuta daudena, ez? Eragile ekonomikoak, merkatari elkarteak, gehi eragile sozialak edo elkarte egintzako zeak ere bai. Eta Oarsoaldean ere bai, ez? Oarsoaldean herri bakoitzak bere lantaldea badu, eta orduan lantalde horietan bertako eragileak eta normalakoak daude. Orduan, proiektua nolabait hasi berria da,
bai, prozesuak aurrera egin ahala eragile berriak gehitzen ditu, bai lurralde bakoitzean, eta baita ere nolabait proiektuaren marko orokorrean ere, ez? Eta, bueno, uste dugu guk ere horrela izan behar dula, ez? Egia da oso harrera ona duen proiektua da, entzuten duen edo nork gustatzen zaio, nahiz eta gero zalantzak eta kezkak eduki, ez? Funtzionamenduan inguruan, baina harrera ona duen proiektu bat da, beraz, bueno, uste dugu gehitze hori edo eragileak eta agente berriak gehitzea prozesuaren parte izango direla. Argitu ditzagun pixka bat funtzionamenduaren inguruko zalantza horiek. Nola lortzen da gure moneta edo nola gerturat, pertsona batek fisikoki, nola lortuko luke gure moneta? Bueno, lehenik igual aipatuko nuke monetaren funtzionamendua lehen aipatuet balore batzukin lotua dagoela, ez? Orduan, gure monetak erabilerak berak balore batzukin lotzen zaitu, eta balore hauek lehenengoa da tokiko ekonomia indartzea, tokiko ekonomia birlokalizatzea, merkataritza txikia, salmenta zuzenak bultzatzea, bigarrena izango ditzake euskeraren sustapena, presentzia eta erabilera handitzea, hirugarrena ingurumena eta naturaren zaintza, bertako nekazaritzaren alde, lurrari lotutako nekazaritzarekin lotura, eta laugarrena justizia soziala deitu diogun balio bat da, baina horren baitan beste lau kontzeptu jasotzen dira zaintzaren gaia, parekidetasuna, kultur aniztasuna eta inklusioa. Guk esaten dugu gure moneta ez dela tresna ekonomiko bat bakarrik, tresna sozial bat ere badela. Kohesio sozialerako tresna garrantzitsu bat izan daitekela, eta berez tresna bezala denona den moneta bat izan behar dula, eta inor kanpoan utziko ez duen moneta bat dela. Hoi esan da, erabilera lotzen da, nolabait, partikularrok moneta, zergatik erabiliko dugu moneta bat, ez? Nik erosketak egiten baldin baditut eurotan edo tokiko monetan, berdin pagatuko dut kantidadea bera da, ez? Baina nik badakit, komertzio horretan edo enpresa horretan, bat egiten dutela proiektu honekin eta sustatzen dituztela aipatu berri dituan balio guzti horiek, ez? Orduan, nolabait, bada balio batzuk bultzatzea, bada eredu bat bultzatzea, bada kolektibidade bat bultzatzea, bada integrazioa bultzatzea, guzti hori bultzatzen ari naiz erabilerarekin, ez? Eta bestalde profesionalei, merkatari, enpresa eta elkarteieta eskatzen zaiena da nolabaiteko konpromiso bat, ez? Ulertzeko adibidez, Ipar Euskal Herriaren ereduarekin, euskararen arloan eskatzen zaiena da beraien komertzio edo enpresetan paisai linguistiko guztia gutxienez elebitan izatea, edo jende aurreko harreta duten komertzio edo profesionalei eskaintzen zaie 20 orduko formazioa lehen harrera hori ere euskaraz egiteko. Orduan, arlo guztietan horrelako konpromiso batzuk ere badaude, orduan, hor nolabait profesionalek ere bide bat egiten dute balore hauen gauzapenean, eta ez? Hori bigarren fasea. Eta orduan, nola egiten da? Egiten da, berez sistema da bazkidetza sistemarekin, ez? Eta orduan, duela gutxi, aurreko astean aurkeztu gendun Oarsoaldean proiektua, eta larun bat honetan Baztanen aurkeztu dugu ere bai bakoitzean proiektua, eta orduan, nolabait, gure moneta proiektua sartzen den fasea da bazkidetza fasea, ez? Behar dugu, momentu honetan behar ditugu bereziki Baztanen eta Oarsoaldean bazkideak egitea da masa kritiko hori sortzea, ez? Behar ditugu moneta martxan jartzeko, behar ditugu erabiltzaileak, behar ditugu partikularrak prest daudenak moneta hori erabiltzeko. Eta bestalde batetik, beste aldean behar ditugu enpresa, komertzioak, tabernak, eta zerbitzuak non onartuko duten moneta hori, ez? Orduan, horretarako beharrezkoa da bazkidetzea. Eta bazkidetze hori garrantzitsua da bai Baztanen eta bai Oarsoaldean, martxan jarri ahal izateko beharrezkoa daukagulako masa kritiko hori. Baina, bazkidetza ez da bakarrik Baztanen eta Oarsoaldean. Lehen aipatu dugu, gure asmoa da proiektu hau zabaltzea lurralde berrietara, eta orduan,
Gaur egun Euskal Herri osoko edozein norbanako enpresa eragile elkarte egin daiteke monetaren bazkide egitea da diruz laguntzea ere bai, eta nik proiektu hau ni Iruñerrikoa baldin banaiz, edo Tafallarra baldin banaiz, edo Bilbokoa, edo Legutiokoa baldin banaiz, lagundu dezaket proiektua, noizbait nire lurraldera iritsiko dalako, baina badaukagu asmoa ere aurrera begira, bai, zenbait proiektu eta ekimen nazionalerkin, Euskal Herri mailakoekin ere, tokiko moneta erabiltzeko aukera sustatzea. Adibide bezala, Errigora. Errigora ekimena Euskal Herri osoan edatuta dagoen ekimen bat da, eta demagun urrengo urtean edo urrengoan, Errigorak onartzen duela, saskiak edo produktuak edo hartzen ditugunok tokiko monetan ordaintzea, ez? Orduan, gerta daiteke ni Tafallarra izan, nik Iruñerrikoa, ni nire auzoan, nire herrian ezin dut moneta erabiliz, oraindik ez da iritsi, baina ni monetako bazkide banaiz eta Errigorako produktuak monetarekin eros ditzaket, ez? Eta badia, ekimen, Euskal Herri mailako ekimen ezberdinak, aukera ematen baldin badute moneta erabiltzekoa, nolabait bi maila edo bi plano hortan, ez? Nik nire herrian, orain oarsoaldean, orain udazkenean oarsoaldean edo baztanen erabili ahal izango dute, baina Euskal Herriko beste lurraldeetako kideok ere erabili ahal izango dugu agian bestelako ekimenetan, ez gure herriko komertzioan, baina agian Errigora korrika bat, etorkizun batean, ez? Korrikako lekuko aldaketak edo posible izango balia edo bestelako ekimen batzuk, ez? Energian inguruan, hor badago bide bat ere bai potentziala handia eskintzen diona monetaren erabilerari. Gure monetak euroarekin ze harreman dauka? Berez, tokiko monetak mundu osoan daude. Leku guztitan daude eta dia tokiko moneta osagarriak. Ditzen dira, estatu bakoitzean ofiziala den monetaren osagarri dira. Orduan, gure kasuan, tokiko moneta osagarriak da euroaren osagarri. Gure asmoa ez da euroari kompetentzia egitea, gaitasunik ere, ez. Baina gurea bada, bertako ekonomia eta bertako zirkuito hori sortuz, aberastasun hori bertan geratzea. Ni kafea hartzen dudanean, 2 euro pagatzen baldin baditut, eurotan ordaintzen baldin badit, euroiek taberna hortatik nora jungo diran, gaur egun Europa edo merkatu global horretan nun buka dezaketen ez dakigu. Nik tokiko monetan ordaintzen baldin badakit moneta hori geratuko dela zirkuito hortan, bazkide diren enpresa eta norbanakoien artean, ez? Eta aberastasun hori bertan geratuko dela. Hoi da, nolait, tokiko monetek duten balio garrantzitsuena, ez? Ekonomia birlokalizatzen dutela eta aberastasun hori bertan geratzen dela. Eta hau non erabilera izango da, bazkidetza ezakit zer moduz doan, komertzio aldetik eta baino... Gu planteatu genduen 2026an 1000 bazkide lortu nahi genitula, 14an bueltan gabiltza bazkidetza lortzen, baina nolabait hasi berria da, aurkezpenak egin berri ditugu eta hor lanketa handi bat egin behar dugu bereziki lurralde Baztanen eta oarsoaldean. Hor lanketa berezi hortan esparru garrantzitsu bat bada merkatari eta ostalari elkartenak, eta horiekin ari lanketa zehatzagoa egiten, kezka eta zalantza asko ere sortzen ditelako eta logikoa da, ez nola erabiliko da, nola ordainduko da, jendeak ez soportetan erabiliko du, eta Gipuzkoaren kasuan gaina, oarsoaldeako esperientzia pilotuan, Gipuzkoako Foru Aldundian tiket bai sistema ere badago martxan. Orduan hor, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, Ogasun Sailarekin hori dena koordinatzen ari gean, nola egin behar da, hori guztia. Orduan, hor bereziki sektore horrekin lanketa zehatzago bat eta egingo da, eta printzipioz bisita batzuk egingo dira eta eragile horiekin egongo da, ondo azalduko da, baina garrantzitsuena da zuk komertzio bat baldin badezu edo negozio bat baldin badezu, bisita hortan jakitea zuk ze hornitzaile dituzu. Da, dituzun hornitzaile horietatik zeintzuk daude Euskal Herrian, ze gerta daiteke Euskal Herritik kanpo egotea. Eta horietako zeintzuk izan daitezke
lurralde honetan edo tokiko monetan funtzionatu dezaketenak, ez? Eta orduan nolabait, sare hori da sortu behar dena, ez? Negozio bat dunak eduki behar du bezeroek kontsumitzen baldin badegu tokiko monetan, berak pilatzen baldin baditu, berak berrera biltzea tokiko moneta horiek, ez? Eta orduan, bueno, sare hori, bere hornitzaile zeroen sare hori zehatzea garrantzitsua da, ez? Komertzio, merkatariak, hor badago beste sektore garrantzitsu badiala aholkularitzak edo gestoriak, ez? Administrazio lanak, kontratazioak egiten dituztenak, edo publizitateak, komunikazioan, bueno, hor badaude sare horiek, baina oso merkataritza eta ostalaritza sektorea ere oso anitza da, ez da berdina janari denda bat, arropa denda bat, ilapaindegi bat, orduan, hor egin behar da lanketa zehatzago bat bakoitzarekin. Eta hori da, geratzen zaigun bidea eta pixkanaka orain abiatu behar duguna. Imaginatzen dut, honek tokiko ekonomian bereziki aldaketak ekarriko dituela, eta imaginatzen dut aldaketak positiboak direla, horregatik ari zeratela egiten. Zeintzu dira aldaketa horiek eta zergatik dira aldaketa horiek positiboak? Da pixkat aipatu dutena, ez? Aldaketa garrantzitsuna edo balio garrantzitsuna da ekonomia birlokalizatzen dula eta aberastasun hori bertan geratzen dela, ez? Azkenean, gaur egungo dinamika komertzialetan gero eta gehiago erosten da merkatalgune handietan, gero eta gehiago plataformetan edo modu digitalean, eta gure herritako paisai urbanistiko hori ere aldatzen ari da, ez, gero eta denda gutxiago daude, gero eta zailtasun gehiago dituzte, eta horrek eragiten du gure eguneroko bizimoduan, ez, bizimodu bada, bizi estilo bada, komertziori gabeko, ostalaritzari gabeko zeetan herri batzuk hiltze prozesu batean egon daitezkez. Eta hau izateke instrumento bat guzti hortan ere lagundu dezakela, ez. Bai, bertako kontsumo hori monetan egiten baldin badegu, zirkuito horiek sortzen dira komunidade izaera bat ematen zaio, konplizidade batzuk sortzen dira, ez? Lehen aipatuet, balioekin lotuta, ez? Nik kafe hartzen deten lekuan, edo ogia erosten deten okindegian, edo barazkiak eroste dituten dendan, moneta onartzen baldin badakit ere, nik nereak ditudan balio batzuk ere konpartitzen ditula, ez, eta sustatzen ditula, ez. Eta badakit laguntzen ari naizela, bere ekonomi hori, salmenta zuzen hori, gertuko salmenta horrek lagunduko dula, diru hori hor geratzen, eta Euskoak 13 urteko ibilbidea dauka, eta duela ez asko egintzunolako galdetegi bat Euskoan erabiltzaileen artean, eta Euskoan erabilerak berak, erabiltzaileengan sortzen du ohitura aldaketa bat, ez? Aipatzen, ez, 96%ak gehiago erosten dula merkataritza txikian, merkatalgunetan, baino, 94%ak ez du inoiz moneta trukerik egin eurotara, edo bilatzen ditu sareak eta zirkuitoak, ez? Orduan, guzti horrek ekartzen du ere bai, bizimodu ikuskera bat esango nuke nik ere bai, ez? Eta gero, ekonomia ikuspegian bai, baina tresna sozial bezala, eta horrerronka handia daukagu ere, nola lagundu dezake nolako moneta batek, demagun, udal batek zerbitzu sozialetatik ematen dituen diru laguntzak edo igual sektore zaurgarrienean dauden edo sektore diren pertsona horiengan zerbitzu sozialek moneta hau erabiltzen baldin badute, moneta hori erabiliko da herrian bertan, komunidadean bertan, eta komunidade baten parte zera ere bai, ez? Osea, badu ertz asko eduki ditzake ikuspegi sozialetik ere bai, eragile ezberdinekin elkarlanean aukera emango diguna guzti hori lantzeko, ez? Beraz, bidea luzea izan daiteke eta potentziala handia duena. Eta kasu honetan, Euskoa izan da pixka bat referentzia hartu dezuena,
Zergatik ez duzue saiatu euskoa bera Hego Euskal Herrira ekartzen eta aipatzen zenun moldaketa hori Baztanen edo Oarsoaldean bezala. Zergatik sortu duzue komiletartean moneta berri bat eta ez euskoaren proiektua bera zabaldu? Batetik, lehen aipatu dut, eredua igual ez dalako hartuta kopiatu. Uste dugulako eredu bezala interesgarria iruditzen zaigu, baina tokian tokiko errealitatera egokitu behar du. Demagun, euskoak badu bere balioen artean euskara sustatzearena, bai? Eta konpromiso batzuk eskatzea eragileei, bai? Hori Hego Euskal Herrira ekarrita, bai? Bi esperientzia pilototan, bai? Baztanen eta Oarsoaldean, euskararen egoera ez da bera, soziolinguistikoki egoera oso ezberdina da, Baztanen eta Oarsoaldean. Orduan, euskararen inguruan planteatu behar diran konpromisoak eragile ekonomikoei berdinak izan behar dute, edo egokitu behar dugu errealitate soziolinguistiko hortara. Bai? Edo are gehiago, Oarsoaldeak 4 herrik osatzen dute. Bai? Errenteria, Lezo, Pasaia eta Oiartzun. Euskararen egoera, igual erresina delako irudikatzen, beste arlo batzutan berdin. Baina ez da berdina Oiartzunen, Ueman dagon herri batean, bai? Edo errenteria batean askotzez handiagoa eta anitzagoa dana, ez? Orduan, guk esaten duguna ez da hartu eta kopiatu, baizik hartu eta lurraldera egokitu. Eta lurraldera egokitze hortan, gainera metodologia bada bertako herritar eta eragileekin elkarlanean egin behar da, ez? Nolabait, bertatik ez bada lantzen eta bertan ez bada saretzen, bai, seguna ez dulako funtzionatuko. Ez da proiektu bat hartuta begira, guk badakigu hau zer egin behar da, Antonio, hau egin behar dezu, ez. Hau da, guk landu nahi dugun tresna, baina hau nola egiten da Oiartzunen, hau nola egiten da Baztanen, hau nola egin behar da Iruñerrian, eta Iruñerria esaten dutenean ere oso anitza eta ezberdina da ere bai, orduan, hori bertako eragileek eta esan behar duten, eta landu behar duten kontu bat da, ez, aterrizatu egin behar da. Aterrizatzen aipatzen zenuen, imaginatzen da jende askok ere galdetzen duela, benetan erabiliko da hau, edo benetan erabiltzen da hau, edo... Gure esperientzia Ipar Euskal Herrikoa bada, oso gertu daukagu Europako tokiko moneta asko daude, eta arrakastatsuena euskoarena da, ez? Gaur egun, ia 5 milioi eusko daude zirkulazioan. Horrek esan nahi du, balioa da tokiko moneta bat, euro bat. Horrek esan nahi du, ia 5 milioi euro hiek ez daudela munduan zehar, ez? Orduan, hori da gure erronka ere bai, ez? Proiektua ulertu egin behar da, eta gero diru azaria, poltsiko azaria, eta kosta egiten zaigu, ez? Orduan, ulertzen dugu lehenengo bazkideak egingo diela, igual konbentzituenak daudenak, edo proiektua berarekin igual bat egiten dutenak, baina nolabait jun beharko dugu lan bat egiten eta pixkanaka demostratzen, erakusten, konfiantza hori eraikitzen bai erabiltzaile partikularren artean eta baita ere profesionalen artean, ez? Haude beste esperientzia batzuk igual Euskal Herrian eta egiten dira, azkenan erabilerak konfiantza hori sortzen du, ez? Agian zu merkataria zea eta hasieran proiektuan sartu zea eta bazkide egintzea eta niri mesfidantza sortzen dite, jakitea zer den arduaz, baina 6 hilabeten ondoren ikusten dut zuri ondo funtzionatzen dizula, eta horrek balioko dit niri gehitzeko, ez? Eta orduan nolabait da tipularen kapak bezala, ez? Junberko duguna da, pixkanaka eraikitzen, eta hori gainera hortarako ere da garrantzitsua tokian tokiko eragileekin, herritarrekin batera egitea, ez? Osa, ni ez naiz jungo Baztanera kontatzera, behira zeidea marabilosa daukagu. Ni kontatu beharrean, bertako merkatariek, bertako eragileek, bertako kultura eragileek, bertako herritarrek kontatzen badiete beraien kidei, mezua beste bada, ez? Eta ja konfiantza batzutan zure herrikideak, zure merkatariak, zure enpresak, zure herriko enpresak ematen dizu, ez? Eta zer gertatzen da jendeak ez baldin baduka konfiantzarik?
Bueno, egia da, erabilerak berak konfiantza sortzen dula, ez? Eta lehen aipatu dut, Euskoak bere garaian galdetegi bat egintzula, ikerketa bat egintzula funtzionamenduan inguruan, eta Euskoa erabiltzen duten profesionalen artean, profesionalen artean, nolait, etekinak 125 eta 55 artean handitzen dira, ez? Orduan, monetak berak sortzen du fideltasun bat, eta bagian nik arraia erosten dut, eta arraina erosten den ere herrian, 3 arraindegitatik batean moneta onartzen dute eta beste bietan ez. Bagian nire autoa da, moneta onartzen dute. Orduan, batetik dago profesionalen arlo hori ez, etekin hori handitzen zaiela, hori diote Euskoaren datuek, eta bestetik partikularrona gehiago da, badaukat nik erosten baldin baditut arategian eta ordainketa egin eta 35 euro edo 35 tokiko monetan, oraindik izenik ez daukan tokiko monetan, ordaindu behar berdin dit neri. Ezberdintasuna da, badakiala tokiko monetan ordaintzen baldin badut, ari naizela eredu bat sustatzen, balio batzuk sustatzen, eta balioak oso zabalak dira. Moneta honen erabilera da, partikularrak hurbildu daitezke batzuk euskaldunak direlako eta euskara bultzatzen delako. Beste batzuk, igual, parekietasuna zehatzen, beste batzuk kulturanistasuna eta inklusioaren ikuspegitik zehatzen direlako. Beste batzuk ingurumena eta zaintzen duelako eta bertako nekazatzea edo lurrarekin lortakoa, hondakinak, ura. Orduan, guzti horrek ere, agian, denok ez dugu egiten bat balioen karta guzti horrekin ez, baina identifikatzen naiz ez, neurri batean, eta azkenean herritar bezala kafeak balio dit berdin. Baina, sustatzen dutena beste zerbait da. Eta merkatariek edo baita banakoek jasotzen dutenean, entzuten dutenean edo nola jasotzen dute? Orokorrian, harrera oso ona da. Nik aipatzen dut, gudara magu urte eta piku ia 2 urte sukalderanak egiten, ez? Baztalen eta bai oarsoaldean. Eta jendeak eta eragilek orokorrean hau azaltzen digunen edon hori harrera oso ona du. Zalantzak sortzen ditu, kezkak sortzen ditu, ez? Nola ordaindu behar dut, nola izango da, eta gero merkatarien artean, ez? Eta zergak nola edo, tiket edo. Orduan, zalantzak sortzea eta galderak edukitzea normala da, noski, baina harrera, proiektu bezala, badu oso harrera positiboa, ez? Eta oso harrera positiboa herritarren artean, eragileen artean, instituzioen artean, lehen aipatu dut, instituzio ezberdinekin ere kolaboratzen egia eta harremanak baditugu. Eta da pixka bat, eskatzen du prozesu bat, ez? Segunta zure lekutik pentsatzeko, eta nik nundik partikularrok baina enpresa batek, ez? Aurreko aurkezpen batean, enpresa bateko arduradun batek esatezun, gu enpresa hartaina gea, gu multinazional bat gea, gu munduan daukagun merkatua, baina gu lurraldean ere bagaude. Eta gu lurralde honetan ere hornitzaile batzuk baditugu. Eta orduan, gure merkatu handi horretan hemen ere bagaude, eta hemen ere baditugu hornitzaileak, ez? Eta gero gaina gehitzen zuen. Eta nik gure enpresak, gure langilei eskain diezaiokegu bere soldataren zati bat tokiko monetan ere jasotzea, ez? Eta horrek ja sortzen du, ez? Eta hor beste atal garrantzitsu bada administrazio publikoa, ez? Udalen kasuan, lehenengo. Baina demagun, udal eta bide hori egingo da, Ipar Euskal Herrian hasiak dira, eta hemen, iritsiko da hori, baina udal batek diru laguntzak, edo diru laguntzen zati bat tokiko monetan ematen baldin baditu. Baztango udalak, ematen baldin baditu kulturarloko, kirolarloko diru laguntzak, 130 tokiko monetan emango ditu, eta bestea eurotan. Edo langilei, nahi duten langilei, beti ere, soldataren nahi duten 100koa tokiko monetan ordaintzen baldin badi. Edo zergak ordaintzeko aukera emango baligu. Orduan, lehen aipatzen nun, potentzialidadea eta aukerak asko ditu, eta orduan, hau jendeari eragilei azaltzen diegunean, harrera ona du eta gero prozesu hori egin behar du, ez? Bakoitzak berean pentsatu, nik neretik
Nola, nun, elkarte batek, bai, bere bazkidetzak, bai, kirol talde batek, batzutan kamisetak material ateratzen du, monetan bakarrik salditzake, edo gauza batzuk, bai, orduan, bueno, hori da, nolabait, orain tokatzen zaigun prozesu hori, ez, tokian tokiko eragileekin, eta baita ere lehen aipatzen nuna, ez, rigora edo korrika bezalako ekimen batzuk edo beste batzuk, bai, energian inguruan edo, egon daitezke, bueno, Euskal Herriko gaina mapan kokatuko gaituztenak. Bukatza dela pixka bat, Luis, non ikusten duzu gure moneta 5 urte barru? Bueno, pentsatzen dut, proiektua edatzen jungo dela, orain aurkeztu berri dugu gure moneta gaude bazkidetzaren fase honetan, bai? Gure aurreikuspena da, espero dugu udazkeneako nahiko masa kritiko izango dugula, bai? Eta udazkenean, bai Baztalen eta bai Oarsoaldean martxan jarri ahal izango dugula. Bitartean guari gea ere lanketa juridikoa, lanketa teknikoak egin behar dira. Ez dugu esan, baina aurreikuspena da 3 ordainketa modu edo izatea, bai? Egongo dira bilete fisikoak, paperean, bilete ziurrak eta izango dira. Egongo da txartel sistema, ez txartela datafonozarekin, QR sistemarekin, baino txartela izango da, eta egongo da telefonorako aplikazioaz. 3 ordainketa modu izango ditugu. Orduan, gu oraindik lanketa teknikoak naizta dena aurrikusi eta euskoaren eredu eta sistematika erabili, hor lanketa bat egin behar dugu, arlo juridikoan ere lanketa batzuk egiten ari gea, eta gero moneta bera ere, ez daukagu orain, gure moneta da proiektua, baina gure asmoa da udan bueltan gure moneta proiektua osatzen dugun eta osatuko dugun guztion artean, bai, moneta beraren izena, irudia, guzti hori ere zehaztea, bai. Orduan, esperientzia pilota hauek guzti horretarako balioko digutez. Prestaketa guzti hori egiteko, proba egiteko, eta ikusteko zailtasunak nun dauden, arazoak nun dauden, eta gero hortik aurrera 2027-2028 lurralde berrietara zabaltzen jungo da, eta 5 urte barru, Nafarroako zati handi batean, Gipuzkoako zati handi batean, beste bai Bizkaia, Araban, ikusi beharko dugu ere nuntan nola ze gogo, ze gaitasun dagon proiektua, ze baldintzak dauden proiektua martxan jartzeko eta edatzeko, eta batek daki, ez, mugaz gaindiko perspektiba hortan ere euskoarekin bateratze hortan nun egon gaitezken. Zenbateko ziurtasunarekin esaten duzu Euskal Herri osora zabalduko dela? Bueno, berez, lehen aipatu dut tokiko moneten erregulazioa edo arautegia edo oinarrizkoa Europar Batasunarena da. Europar Batasunak araututa dauzka tokiko monetak. Eta nolabait, oinarrizko araudi hori gero estatu bakoitzak garatu egiten du. Frantziak badu bere garapena eta euskoa sortua dago legediaren arabera. Espainian kasuan ere garatua dago legedi hori, ez dago Frantziakoa bezain garatua, eta gero, euskoak bere garaian, Frantziako bankuarekin harremanak izan zituen bezala, gu Espainiako bankuarekin ere lanean ari gea, baina ari gea ere abokatu talde batekin eta entidade finantzieroekin ere elkarlanean prozesu hori legala dana, erabat legala dana bideratzen ez, baina bai alabai guk Hego Euskal Herrian, bide bat egin behar dugu esperientzia pilota hauekin eta nolabait Espainiar araudi juridiko eta legedi guzti hortara egokituko den moneta bat sortzeko eta martxan jartzeko ez. Eta bigarren fase bat izango da mugaz gaindikoa, eta mugaz gaindikoa posible da, ze Europar Batasunak arautzen du. Baina nolabait da bi fasetako lan bat, orain Hego Euskal Herrian tokatzen zaigu araudi eta legedi guzti hortara egokitutako gure moneta proiektua martxan jarri eta garatzea, eta hurrengo urrats batean izango da bi horiek uztartzea Europar markoaren barruan. Eta posible da, abokatu juridikoek
sektore finantzieroko harremana ditugun eragilek ere hori baieztatzen dute, kontua da bide hori egin behar da. Presarik gabe, baina gelditu gabe, ez? Pausoz pauso jarretuko dugu. Zer esango zenioke bukatzeko ja? Ezagutzen ezaituzten edo esfidati dagoen pertsona bati edo enpresari bati zalantza dituen horbait, zer esango zenioke? Bueno, batetik informazio gehiago badago webgunean, bai? Da guremoneta.eus webgunean proiektuan inguruan, sustatzaileen inguruan, horra agertzen dira galdera, hainbat galdera, zalantza sortzen ditunak, baina nola funtzionatuko, nola ordenduko da, ze balio du, bai, ohiko galderak edo hor ere agertzen dira, eta bestela gurekin harremanetan jartzeko aukera ere badago, ez? Baina proiektuak badu harrera ona eta badu potentzialidadea handia, ez? Eta orain tokatzen zaiguna da bazkidetzea, esan bezala proiektua aurkeztu dugu, bazkidetza kanpaina zabaldu dugu, bazkidetza kanpaina bereziki Baztalenta oarsaldean da, baina Euskal Herri osoko edozein normalako eragile enpresa egin daiteke bazkide, nolabait egiten duna da proiektua lagundu. Bai, diruz laguntzen du proiektu honek aurrera egin dezan eta 5 urte barru lurralde gehiotan egon gaitezen, ez? Baina aldi berean garrantzitsua da guk ere Iruñe herrian Legution Tuteran bazkide egiten den horri eta oraindik adian 5 urte barru bere lurraldean moneta ez duenari, moneta horren edo bere aldekotasun hori erabiltzeko aukera horiek ere eskaintza bestelako proiektu nazional horietan. Beraz, deialdianik mundu guztiari, webgunean sartu, hortik bazkidetza egiteko aukera badago, saltxeatu ikusi ezoin zalantza galdetu deitu eta bazkidetzeko. Mi esker, Luis, etortzeagatik. Ez dakit bukatu bainoren, azkeneko beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, uste dut, segurona, hori da, proiektuak zalantzak eta kezka asko sortzen ditu, baina, deia mundu guztiari animatzeko eta proiektua laguntzeko. Oso handi, mil esker etortzeagatik eta hurrengo arte, ateak irekita izango dituzue. Mil esker zuei, aukera emateagatik. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Hau izan da gaurko saioa. Mil esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.